Ai. Urano da, chavales, Urano. Naiz irratian, bigarren kafea. Bosteun kasutik gora zenbatu dituzte berriro. Nafarroan datuen grafika maldan gora doa. Gipuzkoak aurre hartu dio eta tropelaren buruan da. 587. Barkatu, Goiuri, ez zaizu entzuten, baina orain bai. Zer gertatu da Gipuzkoan? Ai ama, zer gertatu da? Gipuzkoan 587 positibo berri atzeman zituzten atzo. Asteazkenean erabakiko du Jaurlaritzak neurri zorrotzagorik behar ote dugun. Bai, neurriak gogortzen hasi dira Europako beste herrialdeak bigarren olatuari ezin eutxita. Adituek argi utzi nahi dute, iraupen lasterketa arnas luzekoa dau. Deseskalatze prozesua ez omen dugu era egokian egin. Erritmo azkarregi hartu genuen eta orain arnas estuka gabiltza. Ja, baina olatu hartu iraupen lasterketa, tropela, arnas estuka, koronavirusaz, ala kirolaz hitz egiten ari zarete zuek. Total, kirolaz hitz egingo bagenu ere, koronavirusaz hitz egiten amaituko genuke. Proba egin nahi dezue? Ia. Bainiko, jarri, ez dakit kirol estiloko sintoniaren bat edo. Ongi etorri, bigarren kafearen olimpikora, COVID-a, gizarteren aurkako norgehiagokan. Has gaitezen emakumezkoen Endesa ligarekin. Araskiren eta Zaragozaren arteko norgehiagoka bertan bera geratu zen atzo atxeden aldian. Talde bisitariko kide batek positibo eman zuen ostiralean egindako PCR test batean eta proba horren emaitza partida martxan zegoela ezagutu zen. Txirrindularitzan ere antzeko Down Under Australiako turra bertan behera geratu da pandemiagatik. Down Under lasterketako emakumezkoen proba urtarrilaren 14tik aurrera jokatu behartzen, eta gizonezkoena berriz 19tik aurrera. Eta Real Madrideko jokalaria den Eder Miliatok ere gaur eman du positibo. Militao. No, Militao? Farkatu. Limitatuta da. Ba, ezin modu Interren kontra jokatu. Ikusten, kirolak aipatu nahi baditugu ere koronavirusa beti hauan. Bai, eta gironetan bihar hauteskundeak Amerikako estatu batuetan. Imaginatzen duzue pandemia baten erdian boskatzera jutea zer izan behar da, eromena. Ez, guk ere hori egin gendula, ez? Eta begira nola gauden. Jesus, eska, nabaritzen da azten dela, amargatu. Zaudete? Nola ongo naiz ba, ez diazu musika jarri baindik? Eskatu ba, entzun, azaroa iritsi da eta. Zarok noviembre izeneko abesti badauka eta alarezuk beste hau jarrizu. Eske, Inigo, ze hipsterra zean? A ver, Inigo, jarri noviembre, ez? Vale. Hola, ondo. Noviembre susurra al viento sobre el frío que ya se ve. El sol se retira. Azaroak badu zerbait askok idatzi dituzte abestiak hilabete honi buruz? Bai, niri burura torriat bat. Zein. Joder, November Rain, Guns N' Roses. Au. Astazkena dirudi, musikarekin atope gabiltz?
bai. Ba, ez gaur ez da azkena astelena da, eta badakizu horrek zer esan nahi duen, ezta? Txakurrak. Sexualitatea. Eta askoz gehiago gaur Isabel Cadenas Cañón elkarrizketatuko dugu, de eso no se habla podcastarengatik Onda Sariaren aipamen berezia jaso berri duena. Eta Asgarzeko Asier enbilekin egingo dugu berba, eta segiz jau. Sexualitatearen tartean, Elisabet Olaskoagak puntu erogenoi buruz hitz egingo digu. Friendseko Monikak 7 zirela esaten zuen. All right. You could start out with a little 1, a 2, a 1, 2, 3, a 3, a 5, a 4, a 3, 2, 2, a 2, 4, 6, 2, 4, 6, 4, 2. Eta txakurren tartean, txakurren arazoak portaera adierazpenetik kanpo aztertzen ikasiko dugu. Eta Madridekin konektatuko dugu, han ere txakur ezitzaile eta ilustratzaile ezagun batekin ariko garelako, eta ikusiko ditugu streaming bitartez jarraitzen gaituzuen hoi, zuei ere ongi etorri, entzule, gaur azaruak 2 ditu, eta astelena da, baina ostira zaporeko astelena jarri nahi diogu. Kafea preste eta lantaldea ere, zuekin Goiuri Ezeiza Arandia. Kaixo, etxetik! Fari Baxeikan. Epa, arratsaldeon, danori. Dagoeneko prest da gurekin, Elisabet Olaskoaga Ezeiza. Arratsaldeon. Kaixo, kaixo. Eta izketan ari zaizuena Inigo Asensio, bigarren kafea da, arratsalak 4:07 oraintxe. Eta esan da bezala, azaroaren bigarrena gaur 84 saio, betetzen ditu bigarren kafeak, ongi etorri. Arratsaldeon. Eta gaur pixka bat aldatuko dugu patroia, eta ni hasiko naiz maite dutekin. Badakizu zer maite dudan, baino pilo bat. A ber, esan. Jakitea gertatzen dela, gauzak ondo aterako direla, eta ondo sentitzen garela. I feel nice, like sugar and spice. So nice, I got you. Streaming bitartez saio bat egitea gauza zoragarria da, eta teknologiak mentzen digu, albidetzen digu egitea, baina gauzat esan barra izut, Goiuri. Dantza egiten duzunean, jendeak tempoz kanpo ikusiko dizu dantzan. Ez que igual tempoz kanpo egiten dantza. Beraz, ondo datorkizu streaminga zuri ere. Zein da zure maite dut, Goiuri Ezeiza? Ba, bida. Nik hemen etxetik ikustet mendi bat, dala Tolosako Uzturre mendia, eta oain, egun hauetan, eguraldi ona eduki dugun, eta gau partean ere, gau giro politia zeon, nik ikusten itun hor menditik geisten, ja iluna zanen, jendea frontalakin, linternekin.
Eta orduan ikusten ditun argiak, menditik bera, hola argitxoak, eta estetikoki oso politia izateaz gain, gogoratzen dit, gabonetan erregeak edo lentzero kriseiuekin jeisten danen menditik herrira datorrelako. Aurten Eta ikusiko dugun kabalgata hori esan nahi duzu, ezta? Hoi da, aurten ikusiko ez duguna, egun hauetan norbait behintzat ibili da mendian gora eta mendian bera argitxoekin, eta nik hori maite dut. Olentzero eta Mari Domingi, ez? Hori da. Kontatuko dizuet, beste egun baten ze pasa zitzaiten nahi Mari Domingirekin. Mari Domingi. Beste baterako. Fari, bazina zure maite duta. Bueno, ni primitibago nago, zuek baino, desente primitibago. Niri musu honak, nik musu honak maite ditut. Gizu, osea, mareatu egiten zaituzten musu horiek. Ai, ama. Luma pixua hartzera bultzatzen zaituzten musu horiek. Luma pixua. Luma pixua ez dakit gerratzen jatzen, Bai. Hori da, musu bat ematerako, musu hon bat ematerako bapatien oso ligera sentitzen zara edo oso ligero sentitzen zara. Horrelako musuak eta orain oso gatz dau musuak emateko orduen. Esan behar nizun, zertan ibiliza azte buru hontan. Ebe, kalabazak emozti ez gainera azte honetan. Karo, eske Halloween zan, karo, normal. Kalabaza, kriston kalabaza, gaina Halloween gauien. Osea, itzelak, así que... Goiuri inoiz baino urrutiko daukat, baina jarraitzen du bola konektatuta. Bueno, Elisabet Olaskoa Gasteiza lehenera agurtu dugu, arratsaldeon, eta zure maite dutaren entzun nahi dugu, prestatu alduzu? Ez, oraintxe bertan bururatu zait. Hemen kriston aitzea sartu da. Eta konturatu naiz, gustatzen zaidala, etzan egotea, hor tumbonan, balkoian, ikusten nola izeak eramaten ditun odeiak alde batetik bestera eta ze irudiak egiten dituzten, zer egin gabe hor, bakarrik kontemplazioan. Nik ikusten ditut orain, Zuke Goiuri uzturri ikusten duzu? Lainotuta da, Ez da totagorik onena. Ez? Bueno, guk musika onena jartzen jarraituko dugu, eta sexualitatea hitz egin behar dugu segituan, Elisabet Olaskoagarekin. I put a spell on you. Because you're mine. You better stop the things you do. I tell you I ain't lying. Fariba Goiuri aspaldi asmatu zuten Google Maps, baina beste mapa batzuk gure gorputzaren koordenadenak oraindik asmatzeke daude, uste dut ez da. Zetxarra. Egokitu zaizu inoiz argibideak eman bar izatea? Bueno, ez dakit jotzen ez txina duzu. Claro, noski baiet. Bat ematen esan diatea, izu, pixkat, tira, Bai. orientación norte, zaizu magatu. Anatomia vaginalaz egin behar dugu, bueno, gauz askoz gehiagotaz, emakumearen osasun fisiko genitalaz, puntu erogenoetaz, puntuaz, emakumearen ejakulazioaz, bola txinatarrez edo jade arrautzaz, bueno, gauza askotaz Elisabet Olaskoagarekin. Ze uste dut, Elisabete, ez gaudela gai guztion hauetan uste dugun bezain jantziak, eta, bueno, gizonezkoak ez asko, emakumezkoak ere pentsatzen dut oraindik gai hauen inguruan jakiteko ere badutela edo baduzuela, beraz egingo dugu, ez? Halako saiakera kontzeptua hauek guztiak argitzeko edo. Bai, hori da asmoa, gauz asko dira, danak lotuak daude, baina, bueno, a ber, nondik hasten garen? Hasieratik, hori da. Argi dago, oraindik ez, emakumearen sexualitatea eta emakumearen vagina nola dagoen osatuta eta nola funtzionatzen duen oso gutxi dakigula. Bueno, G puntua hemen Okzidenten, 1940 urtean Graham Bell
asmatuzun, bere abizenaren G izkia jarri zion, emazteari punto batean, vaginaren barruan ikutzen zionean, sartzen zalako fase orgasmika deitzen dioguna. Badakizu emakumeak multiorgasmikak algarela izan, garela, baina jakin behar da, gutxienez orgasmo bat eukitzen, bigarrena eta hirugarrena da laugarrena eukitzeko, baina orienten, orain dela 5.000 urte, ja, punto hau ezagutzen zuten. Pixkat atzeratua gaude. Aizu, gauza, ez? Hau ezkenekien, G puntua asmatu edo bilatu zuela uste zuen gizon batek G abizenaren... Grahenberg abizena zeukan, eta G... Bai, esan genezakego Juri, mansplaninga ere orduan txasmatu zela, beraz. Aixe esan behar, no? Osa, guai esan behar nere punto G-ak gizon izena daukala. Ez que... Oire bai. Bueno, ya nahi bade, Ze txasko da, repente. Ke txasko. Nola gauden, ez? Badakizu egin genezaken puntu horri deitu bakoitzaren lehenengo hitzarekin. Zure kasuan Juri. Neri ere bai, E puntua, F puntua. Ez, nola beste xarmoa dauka, ez? Bai. Guztai. Bai. Kano. Bai, ze oso pertsonala da. Hemendik aurrea ondu badaritu Elisabet, bigarren kafeko sexualitate tartean eta bigarren kafe osoan, puntu horri bakoitzaren zearekin dituko diogu. Izkiarekin, lehenengo izkiarekin. Baina igual existitzen dira beste puntu batzuk. Igual ja I puntua existitzen da eta gorputzeko beste parte baten dago? O ez? Bueno, bai, Principios ez. Ez, bale. Bueno, Elisabet, da konta iguzu. Nondik hasiko gara? Anatomia vaginala ulertzen. Puntu erogenoak bilatzen, deskubritzen, zehazten, nola egingo dugu bide jau? Bai, beitu. Askotan, azken bolaran, daramategun batzuk, G puntuaren inguruan, emakumearen ejakulazioaren inguruan, galderak eta agertzen ari zaizkit, hemen ordenadorean, eta konturatzen naiz, oraindik nahiko ez ezaguna dala. Esan behar da, gure vagina, 3 punto horrela erogenok ditula. Eta, noski, punto horietara jun baino lehen, komenigarria da, lehenengo, emakumea estitatuta egotea. Eta hortarako, gorputzeko beste atalekin, musuka, lepoan hor kilimatxuak, belarriak, titiak, titiburuak. Emakumea juteko gorputz osoa estitatzen denean, gure vaginako puntuak ere bai, estitatzen joaten dira, eta pustu egiten dira. Vaginako, aluako, lehenengo puntua horrela nabarmentzeko, azken bolaran asko entzuten duguna baita ere klitorisa gora, klitorisa bera, klitorisa izango da. Eta klitorisa dago vaginaren kanpoan. Klitorisari gertatzen zaio, nervio sensible pilo bat ditula. Zaten dute, 8.000, 12.000 bitarte, nervio sensible. Orduan, askotan gertatzen dana, hor ikututa, emakumeak daukala orgasmo bat, esaten duguna de pico, gizonarena bezala, oso intensoa, baina deskarga modukoa dala. Klitorisa baita ere, poliki ikututa, barruti vagina ere bai, juten da kargatzen eta estitatzen. Eta gehiago, esponjosoa jartzen eta baita ere lubrikatzen. Orduan, vaginan sartu baino lehen, beti baita ere komenigarria izaten da, pixkat baimena eskatzea gorputzari, sartzeko. Eta aurkituko dugu, nola esplikatzen dut, hau balin bada gure vagina, justo hemen sarreran, bakarrik sartuta lehenengo falangea, hor barruan goik aldean, gure sabelaren aldera, hemen egongo zan G puntua. Eta estitatuta balin bagaude, sentsazio berezi batzuk sumatu ditzazkegu.
Ez balin bagaude estipatutat, bada edozein gorputzeko zatia ikutzea bezala, ez dugu ezer nabarituko. Punto hau, gertatzen dena da askotan, tanpoia sartzen badogu, edo pitilina sartzen badogu, askotan, ohituratuta gaude, jola sexual koitala izatea sartu tatera bukaeraraino. Eta ez du ikutzen G punto hori. Pasatzen da, eta ez du ikutzen. Horregatik ez daukagu inungo sentsazio plazenterorik. Hau asko errazagoa da behatzakin ikutzea, eta aurrera tatzera egiten badogu, kanpora aterako bagenu bezala G punto hori, askotan, izpilu bat jartzen badugu, ikusi dezakegu. G puntua? G puntua, bai. Emakume batzuk aldute ikusi. Juten da ateratzen, eta ikus leike. Beste emakume batzuk ez dute ikusiko, baina askok ikusten da. Beraz, Elisabet, entzuleak okatzeko, ze guk bideoz ikusten dugu Elisabet, batzuk laguntzen du bere azalpena ulertzen, baina, eta zuzendu zerbaitetan gaizkari banaiz. Emakumean buruz gora etzan da balin badago, pentsa dezagun, bere beste norbaiten eskua, ari dela lan hori egiten. Bikote, lagun, danakoa. Sartu barko luke behatza, esan luke eskua goruntz begira. Barrukaldea goruntz begira dagoela. Bai, zabel aldera. Erdiko bihotze behatzaren, erdiko behatzaren lehenengo falangea edo pixka bat sartuta. Eta goruntz bilatuzkero, hortxe legoke, ezta? Hori da. Esango bazenion, etorri, horrela eginda, G puntua mugitzen da, eta askotan behar da, mugimendu hori izatea repetitiboa, eta erritmikoa, erritmo berdinean. Eta hor da, emakumea sartzen den fase orgasmika horretan. Hor, sortzen da, ikutzen duguna da neskaren, emakumearen prostata, eta askotan gertatzen dana emakumeak irekitzen badu, bere konpuertak esango bagenu, aterako zen emakumearen eiakulazioa. Dala, likido bat, kolore gabekoa, usai gabekoa, amrita izena du, Indian eta amrita izena du, eta kantidade handia izan leike. Batzutan aterako da horrela indarrez, eta beste askotan da bakarrik erortzen da ura. Oian balin bagaude batzutan, kantidade handia izan leike, eta toalla bat ez da nahikoa, koltsoia pasako zan. Orduan, batzutan hori egitea edo lurrean etzanda, edo jogako koltsoneta batean, edo baineran, edo ura ateratzen bada, ez da ezer gertatzen. Hor, badago bat lotxatzeko ez, Elisabet, eta pixarekin ere nahasteko, eta horrelako joerak badaude ez? Bai. Hori da, gertatu izan dana urte askotan ez. Emakumeak pentsatzen zuen pixa aterako zala. Sentsazioa da, zaudenean oso estikatuta eta bapatean, pixa gurea. Baina, harremanetan hasi baino lehen pixa egin badozu, ez da pixa, da amrita hau. Zer gertatzen da? Emakume gehienak orgasmora iristen garenean, amrita hau kanporatu beharrian besigan sartzen dugu. Eta harremana bukatzen denean, pixa egiten dugu, jutengia pixa egitera, eta askatzen dugu amrita hau. Gizonak egiten dute kontrakua. Asko estitatzen direnean, bapatean, eiakulatzen dute. Gizon gehienak automatikoki kanpora botatzen dute semena. Eta emakume gehienak orokorrean barruraka sartzen dugu. Kopuru txikia da, kanporatzen dutenak ikasi gabe ura hau horrela kanporaka. Orain, jakinda,
aldala eta ez dala pixa, zuk relajatzen bazara, ateratzen da. Eta emakume asko oso erraz ikasten dute kanporatzen, hambrita hau. Orduan, Erlajatuta emakume guztiri ateratzen zaie? Bueno, zaigu. Alzaie atera, bai. Bai. Baina, esaten dizuet, da, ikastea ez da bultzatzen eta indarra egiten kanporatzeko, da, relajatu eta ireki, eta orduan ateratzen da. Eta, puntua balin badago hemen, gero bukaeran, normalean gure vagina topea dauka. Ez, askotan galdetzen digute ikasleak, baina noraino sartu leike pitilina? Hombre, toperaino, eta normalean behatzarekin iristen zea vaginaren bukaerara. Eta hor, bukaeran daukagu beste punto bat, dala zerbisa. Bai. Zerbisa da donuts bat bezala, horrela borobila, eta erdian dauka zulotxo bat. Hori da bizitzaren atea deitzen zaio ere bai, hortik jaioko da gure umea egun batean amatxok izan nahi badugu eta dena ondo juten bada. Eta zerbis hori bakarrik dauka 3 nerbio sensible. Baina irekita balin badago, erlajatua balin badago, eta ez badago tensioa, izan leike oso punto oso laketsua. Hor, gordetzen da, esaten dana, energia kundalini. Gero, pizten bada energia hori, gure gorputz osotik zabalduko dana. Baina askotan, punto hori tensio handia dauka. Askotan kolpatua izan da. Txortan egiterakoan kolpatua izan da. Askotan beldurra sufritu dugulako. Mendetan eta mendeetan violazio asko egon direlako, emakumeak dauka hor tensio handia akumulatua. Eta hortarako, adibidez, oso komenigarriak dira, edo bola txinatarrak, hemen ditu dela batzuk, ez dakit nun ikusten den hobeto, alde honetan, hau da bola txinatar bat, komenigarria asteko batekin, baina gero bola txinatarrak berez hobe lan egiten duten moduan izaten da, 2 bolitak izaten dira, eta soinua egiten dute, baina guk entzungo dugu jarritak dugunean, besteak ez, eta baita ere dago jadeko arrautza. Ui, zeizen polita. Bai, hau da jadea, badakizue mineral bat dala, eta bola txinatarrak hauek plastikozkoak edo olako materialakoak izaten dira, eta jade mineraleskoa. Baina bere funtzioa da baita ere, gure vagina muskulo bat da, jartzea, ezin gea geldirik gelditu, ibili behar da, edo paseo bat eman behar da, edo eskailera garbitu, edo mugimendua egon behar du, eta bola hauek mugitzen dira, eta egiten dute bere lana. Alde batetik, lubrikatuko dute gure vagina, oso komenigarria harremanak eduki baino lehen, estikatuta egotea eta vagina lubrikatua egotea, eta adibidez emakume askok izaten dute zailtasunak dutela vagina lubrikatzeko, baita ere suelo pelbikoa deitzen dana tonuan eukitzeko, pitilin bat egun batean sartu nahi badugu sentitzeko, gure vagina muskulua denez ireki eta itxi egiteko, eta baita ere daude ariketa batzuk egiteko jadeko arrautzarekin eta arnasteko, kontzientzia jartzeko gure vaginan, eta lan bat askotan
oso sanadorea dana gure vaginarako. Orduan, konfinamentu honetan baita ere aprobetxatu dezakegu. Zenba denbora euki behar diteu sartuta? Zer da gomendagarria? Ez da beharrezkoa denbora asko eukitzea. Esaten dute 20 minutu, ordu erdi bat, konstientea balin bat zaude hor arnasten, eta vagina jungo da mugitzen, eta zu baita ere konstientea izango zera mugimendu hortaz nahikoa dala. Eta zein behar da, etxan da baita, edo zein posturatan, zutunik, edo esan nahi dut, sartu aldugu goizez eta lanera jun horrekin. Bai. Egon zaitezke ordenadorean eta edo telebista ikusten ari zarela, edo nik behin baino gehiagotan jarri eta erosketak egitera jun. Baina, juten zarenean ibiltzen eta, hor egiten duzu mugimendu bat eusteko, eta nabaritzen duzu nola igo eta jetxi egiten du vaginatik, eta lan bat egiten ari zara, konstientzia jartzen hor, eta gure vagina indartzen, gure zulo pelbikoa, eta... Ona izango da, ama izan diren emakumeentzako, ez da? Bai, baina ama izan direnentzat, baita ere gero pixa galerak eta ez eukitzeko oso komenigarria. Baina komenigarria lehenagotik astea. Eta ja tonuan eukitzea vagina hori. Elisabet, hor, tamainarekin ere badago bere koska, ez? Uste dut badagola pentsakera bat pentsatzeko ani oso txikiak diren bola txinatartetik hasiko naiz, eta uste dut pixkat kontrakoa dela, ez? Kontrakoa da. Tamaina handiago bola txinatarrak behar direla, paretek indar egin dezaten, ez? Bai, hori da. Eta batzutan, ez, esaten dute, claro, neskatxak eskola, ze handiak, nola sartuko dut hori? Bueno, sartzen dira, ume bat ateratzen bada horti, sartzen dira bi bolatxoak. Baina egia da, gaztetxoei, gomenigarria lehenengo astea batekin, ez pixu oso handiarekin, gero jun gaitezke pixu pixkat gehiago jartzen, eta komenigarria ezagutzeko. Hau da Darwinen teoria. Badakizue Darwin zer esaten zuen, ez? Erabiltzen dana garatzen da, eta erabiltzen ez dena atrofiatuta gelditzen da. Guk askotan, vagina, daukagu oso atrofiatuta. Oso gutxe erabili dugu, landu dugu, zaindu dugu, ezagutzen dugu, oraindik kriston eztabaida egondu da, orain arte ea prostata dugun, ez dugun prostata, likido prostatikoa agertzen da hanbritan, orduan argi dago badaukagula. Baina, oraindik leku tabu. Entzun duzu Elisabet Olaskoaga ezeizak, aipatu dizkigunak, G puntuaren edo norberaren izenaren izkiarekin hasten den puntu horren inguruan, nola bilatu, non kokatu, nola landu, eta baita, bola txinatarrekin edo jadeko arrautzarekin edo lan egin nahi balin baduzue, nola egin. Pentsatzen dut hemen garrantzitsua dela Elisabet, gomendio orokor batzuk eman ditugu, baina adituren batekin harremanetan jartzea lana behar bezala egiteko, ez da? Bai, ikasi behar da arnasten, relajatzen, garrantzitsuena da, gu garrantzia ematen diogu, arnasten dugunean, arnasa sartzen dugunean, hor kontrakzioa ematen da. Baina garrantzi gehiago ematen diogu, askatzen dugunean ematen den erlajazioari. Eta konstientzia hor jarri, badaude ariketak hortarako, arnasketarekin, visualizazioarekin, eta hor denboratxo batian lan egiteko, eta egia da oso lan askarra izaten dala. Oso efektiboa izaten da, vaginaren muskulua bere hartzen du tonoa. Baina, ez badugu lantzen, ez geanteratzen. Atrofiatuta. Arrakaneko 4:24 minutu, Elisabet Olaskoaga ezeizarekin aritu gara sexualitatearen inguruan, eta hain zuzen ere,
bueno, zoru pelbikoaren, bola txinatarren erabileraren, baita G puntuaren inguruan, eta datorren astean, izango dugu berarekin zer jorratua, zer landua, asko daukagulako gure gorputzen eta gure sexualitatearen inguruan ezagutzeko. Akaso, Elisabet, ez dakit itxialdia hor atarian ez ote garen, itxialdiaren atarian, akaso datorren astelenean etxean norberak bakarrik gorputzaz gozatzeko eta autosexualitateaz gozatzeko saioa ez dute dugun egin beharko. Badakizue, jun erostera bola txinatarrak eta itxi baino lehen dana. Etxeko lanak. Etxeko lanak. Guretzat ere badira arrautza batzuk, hola elastikoak, lubrikantearekin eta bar. Bai, masturbatzeko, eta baita ere beste bolatxoa txinatarrak bezala hitz egingo dugu, zuek beste punto bat daukazuelako. Ere kasuan orduan I puntuaz hitz egingo dugu. Hori da, zure I puntuaz. Elisabet Olaskoaga ez izan, mila esker eta datorren astelen arte, izan ondo. Venga, ondo segi, zaindu. Loita ditzen dezue. Eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, aserrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon, asierrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo, asierrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Niz hautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak, esate zion, oh my god! A ver, ez dezu lertu. A ver, igual ez dezu lertu zu. Nire izena, bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Bueno, gaur isiltasunari emango digu. Oraindik ez, bale. Bueno, esan bezala, gaur isiltasunari emango digu soinua. Isiltasunaren forma eta ukituetan barneratuko gara. Isiltasunak berak idazten duena ezagutuko dugu. De esto no se habla podcastaren eskutik. Isabel Cadenas Cañón da beronen sortzailea, 1982an jaio zen Basaurin. Eta isiltasunaren inguruan hitz egin arren, Isabelek esaten du, soinuak beste bitartikorik ez duen lotura intimo bat irekitzen duela. Beharrezko delako isiltasunari soinua jartzea, hainbeste oihartzun duen isiltasunari. Isiltasunak baitira bizitzako argilunak, edertasuna, eta egia bertan aurkitu ditzazkegulako gehienetan, isiltasunaren siluetara besarkatuta biziko ginatekelako askotan. Isiltasunak biluzten gaituelako beste edozerk edo beste edonork baino gehiago. Isiltasunak infinituak direlako gure hutsuneak diren bezala. Aipatu dugun podcast honen preguntan porti saioak Ondaz sarietako epaimaiaren aipamen berezia jaso du. Isabelen berbetan, sari hau jasotzea
bakoitzak uste duena egin behar duenaren berrespena da. Hau da, gure barruko ahotsa entzun behar dugu eta gure barruko ahots hau jarraitu. Barruko ahotsenik kaso egin. Isabelek programa hau osatzen duten partaideei ere eskerrak eman izan nahi dizkio, Laura Kasillesi, komunikazioaz eta entzuleekin harremanetan jartzen denari, Paula Morais Montesi, gidoiaren editore denari, eta Vanessa Ruseloti, produkzio, muntaia eta komunikazio laguntzailea denari. Bueno, Isabel kazetaria izateaz gain, idazlea eta poeta ere bada. Irse, también eso era el verano poemarioak idatzi ditu, Lorca eta Poética de ausencia izenburua daramaten liburuen egilea da, alegia. Dokumentalak eta soinudun kronikak ere egin izan ditu, Deutsche Welle, Radio Ambulante, Euskadi Irratia, Carne Cruda saioentzako. Eta, bueno, esan dugun bezala, de eso no se hablaren zuzendaria berau da, proiektu oso pertsonala duena, ahotsa ere bada, podcast honen ahotsa ere bada, eta, bueno, berak dio, bere isiltasun eta bilaketaren ondorioz jaiotako podcast bat dala. Bueno, Isabel, eskerrik asko gaurkoan gurekin egotearren. Arratsaldeon. Zuentzuteko grinaz geunden, denok. Eta, bueno, lehi dudot prentxan, zuk 5 urtekin egin zendula zure lehen irratiko programa radiokaset batekin. Gainera usteot soinuak eta dana jarri zen izkiola, ez? Hainbeste gauzan ahaztu zen dituela. Eta ura altzen zure ilusio nagusia hau da, ez dakit, irratian lan egitea, edo gogoan duzu nola izan zen hasiera hori? Bueno, lehenko eta bain mila esker gonbidapenagatik, eta barkatu nire euskara, ze duela denbora pilo bat ez duela hitz egiten, orduan pixkat, hori, oksidatuta daukat, orduan barkatu, eta lagun juza da zuen, mesedez. Behitu, esan nire ametsa. Eta gainera nik uste hori izan zala pixkat exagerazio bat el paisen, ez da? Zego, nik 5 urtekin nire aizpagaz jolasten nuen irratia egiten, baina, ez ziren irrati programak, ez da? Irrati saioak, baziren jolasak, eta baina duela urte bat berreskuratu nuen kasete zinta bat, eta entzun nuen, eta benetan geratu nintzen oso harrituta, ez da? Nagusiak ginela emoten zuen, eta gainera hori, aurkezleak ginela jolasten genuen, eta bueno, eta bai, eta muntaia egiten gendun, baina ez dakit nola egiten gendun muntaia, gainera radiokasete bategaz, ezta? Orduan, bueno, polita izan zen hori entzutea, baina ezan nire asmoa bizitzan. Nik beti bizitza bikoitza izan dut, alde batetik izanaz akademikoa edo, hori tesia egin nuen, olako gauzak, baina gero bestalde batetik beti egonaz historiak kontetan. Beti. Irratian duela 4 urte hasi nintzen, edo duela 4-5 urte, eta lehen prentzan idazten nuen, eta nik beti nik ez dut kasetaritzarik ikasi, orduan beti esaten dut, ez nazela kasetaria, naiz eta hori, kriston errespetua dudan, hori, kasetariekiko, baina ez naz kasetaria, asko gustatuko litzaiake, eta ez nuen ikasi kasetaritza. Baina beti egon nintzen, hori, prentzan aritzen, edo, alnuenean historioak kontetan. Eta duela, hori, 4-5 urtea zen nintzen irratian, grabatzaile batekin, historioak kontetan, beste erabatetan. Bai. Begiratu dut Wikipedian eta dio podcastina sortu zela, ez dakit 2004 urtearen bueltan, sare sozialekin, akaso hor zuzenketa bat egin behar dugu, oiuri ez, eta jarri 1987an Isabel Gadenas Kainonek Isabelek asmatu zula podcast. Podcastina egin zuela dagoeneko. Bai, noski. Hoi konpondu behar dugu, gaizki dago. Esango diogu Wikipediari. Egingo dugu. Eta gero, hamarkada batzu geroago, Laura Casiels poetarekin batera, de eso no se habla proiektua aurrera eraman dezu. Zein izan da prozesua? Behitu, beti egonaz,
hori duela lapa bostetea zinitzen, eta egon nintzen saioak egiten, eta beste pertsonentzako, beste saioentzako dokumentariek egiten, EITB-en bebai, Euskadi Irratian bebai egon nintzen, Gari Udaberekin, 10 unan, hori, euskaraz saiatzen, historiak kontetan, eta gero, Radio Ambulante, zuk Fari esan duzun gauzak egiten, eta duela urte bat, PRX dela Estatu Batuetako distributzaile bat, eta Google Podcast batera sartu ziren Google Podcast Creator Program denakoz gauza eratzeko. Eta eurek egiten zutena zan, hori kandidatura pilo bat izaten zituzten, eta gero hautatzen zituzten pertsonak edo taldeak, juten ginen Bostonera, 3 hori 6 hilabeteko gauza zan, 3 aldiz juten ginen, eta gero dirua emote ziguten beba eta formakuntza. Eta niretzako hori zan, kristongo ametsa, ezta? Genuen dirua talde bateratzeko, zenik beti bakarrik egin dut lan, eta ezait bat ere gustatzen, eta orduan, talde bateratzeko, ekoizteko ongi saioak, eta denborarekin saioak eratzeko, eta ekoizteko. Orduan, egon nintzen, hilabete bat etxean sortu, irten barik, hor lanean eta postulazioa eratzen, eta azkenean, irabazi nuen, nuen espero, baina asko egin nuen lan, eta orduan hasi nintzen, eta esan zidaten talde bateratu behar nuela, eta gainera nik talde bateratu nahi nuen, nik Laura Casillesekin jalan egin nuen Provincia 53, delako dokumentari baten, Saharari buruzko dokumentari bat da, eta orduan oso ondo konpontzen ginen batera, eta oso ondo lan egiten gendun batera, orduan, hori, galetu nionea taldea eratu nahi zuen, eta gero beste 2 pertsona sartu ziren taldean, Paula eta Vanessa, esan duzun lez, eta hasi ginen lan egiten, duela urte bat, hasi ginen urte terdi bat, hasi ginen lan egiten De eso no se habla delako proiektuan. Nola ospatu zenuten? Bueno, nola ospatu zenun? Enteratu zen saria jaso zenula? Ez nun ospatu. Osa, nirengoen, hori egon, nik jarri sartu nuenean, bidali botoiari emonionean, esan nuen petu nik, nire partez, egin al nuen dana egin dut. Irabazten badut, ondo. Eta ez badut irabazten, ez da nire kulpagatik izango. Osa, nik egin dut, beste jendea hobea delako edo lako zen. Eta gero egon nintzen, 15 egun itxaroten, edo hilabete bat itxaroten, eta izan nuen elkarrizketa bat eurekaz, eta ez nion inori esan, kabalagatik, edo inori, ez nire espari, inori. Eta gero ja, bidali zidaten emaila, eta nik esaten nuen, si me dan esto, voy a estar llorando un mes. Eta egon nintzen, baina sinestu barik holan, desarrita, deitu nuen ere aiza, como, Blanca, que me lo han dau. Holan. Eta, sinestu barik, baina ez nuen egin, ez nuen ospatu, hori da gauza... Ez nuen, behitu, eta denboraldiatan ospatua genuen, gainera. Eta ez nuen ospatu. Baiten ezingo dugu, Isabel. Ez. Eta, gizartearen isiltasunak, debekuak, tabuak, historia uskutuak, frankismoaren garaiko arau hoiek, diktadura, gerra zibila. Hau da, gure aitonamonek jasan zuten zorrostasun hori eredatu dugula, diozu. Hortik jaio alda De eso no se habla podcasta? Bai, hortik jaio da, gure aitonamonek eta gure gurasoek bai, nik ez dakitea, ez dakit zenbat urte dituzuen, baina nire aitak ondino esaten dit, no te signifiques, hori gure prologoan ateratzen da, eta ez dakit, estatuan, eta Euskal Herrian bebai, Euskal Herri mailan bebai, badago hori, no? Como no hables de política, no te signifiques, de eso no se habla, hablako goza. Eta niretzako, nik beti memorian murgildu naz, recuperación de la memoria histórica delako mugimenduan, baina beti horritu nau nola normalean bakarrik hitz egiten dugun iraganari buruz, baina ez dugu lotura egiten gure gaurkotasunarekin. Eta orduan niretzako zen, baina iraganeko iziltasunak badaude gaur gure artean. Hori, zergatik nire esan didate, de eso no se habla beti danik, edo zergatik ez dugu hitz egiten, gauza eskori buruz gure eguneroko bizitzetan, ezta? Eta orduan horregatik, erabaki nuen horri buruz egitea istorioak. Eta gainera, iziltasun ugari dauz, eta iziltasunezko istorio ugari dauz gure artean, orduan erraza, ez da erraza, baina etzan zaila istorioak aurkitzea.
Ja, bueno, edonun aurkitu ditzakegu, ez, historioak, eta edozein garaitania. Horretarako, historioren afariak edo historien meriendak egiten dozuz, ez? Hortik kolektatzen dituzu zure historiak edo horren arabera aukeratzen dituzu zein historia kontatuta zein ez. Nola dia ospakizun txiki horiek? Nolakoak die? Bueno, ja ez ditu egiten, egiten gendun, gure pasatako bizitzan, baina historia fariak ez dira hainbeste historiak orkitzeko, baizik eta historioi buruz hitz egiteko. Guk beti gure historiak testatzen ditugu beste pertsonekin, eta beti niretzako taldean pentsatzea asko sobe da, bakarrik pentsatzea baino, ezta? Orduan, afari hauetan egiten genduna eta eta askari hauetan egiten genduna zan batez ere hitz egitea eta gure bizitasunei buruz hitz egitea eta hori kolektiboki pentsatzea, ezta? Eta, baina ezin ditugu egin, orduan. Orain zeiten duzu, bideoiamada bitartez, edo Bai, orain produkzioan gaudenez, eta denboraldian gaudenez, orain testatzen ditugu, saio guztiak pertsonekaz, basauriko 11 buruzko saioa egin genduna duela aste bat, hori atera baina, bi hilabete baino lehenago, edo hilabete bat baino lehenago, testatu gendu jendearekin, eta jendeak esan zuen, hau ez da ulertzen, edo ez dakit ulertzen zergatik ertetan dana, eta orduan hori da benetan oso baliogarria, hor konturatzen zaraz, hori zer egin duzun txartu, edo zer ez da ulertzen, ez den ulertzen, ez da? Eta orduan, hori egiten dugu ondino bai. Entzuleak akaso balantza egingo du, baina isiltasunaren inguruko lan hau entzun ere egiten da, entzun, Soy profesora en la Complutense, soy poeta y la verdad es que cada día pienso más que es absolutamente necesario contar los secretos familiares y por eso estoy aquí. Esta historia tiene que ver con su infancia. Cuando Rosana era pequeña, su madre desaparecía de casa sin ninguna explicación. También tiene que ver con su adolescencia. Cuando Rosana tenía 18 años, en su casa hubo una llamada de teléfono que destapó un secreto. Esta historia tiene que ver con la historia de su madre y con lo que la Rosana adulta decidió hacer con todo eso. La frase sería, yo tuve una madre muy valiente que fue una víctima de su época a pesar de que no contabilice como tal. Soy Isabel Cadenas Cañón y estás escuchando De eso no se habla. Hitz egiten ez diren horrelako gauzetaz, hitz egiten dute, eta baita bestelakoetaz, kontatzera osartzen ez garen gauzetaz, zin egiten dituzten kontuetaz. Y al llegar, entró en la habitación de Rosana. Sí, la habitación tenía como una mesita con dos butaquitas al lado de un balcón. Y entonces, en aquella habitación de joven adolescente, con la puerta cerrada, su madre se lo contó. Yo noté que era como una confesión, más que algo que compartía conmigo como madre e hija. No me hacía cómplice en realidad, era como confesarse, ¿no? Esa historia era el gran secreto de su madre. Konfesatzeko beharra diren gauzoiek, edo konfesatzeko beharra ditugun horrelako gauzak, eta baita bestelako hainbat, aintzinako soinuak ere berreskuratzen dituzte. Como en esta escena de la película Los ojos dejan huellas, que se grabó aquí, en el Pasapoga. Bueno, ¿quieres bailar? Claro que sí. Ah, pero si tengo que llamar por teléfono, se me había ido de todo. Me dispensas, ¿verdad? Es un amigo del Supremo. Vuelvo enseguida. ¿Por qué no bailáis vosotros? ¡Hala, Martina! Hay que ser joven. El mambo quita años. De eso no se habla, edo hortaz ez da hitz egiten, zertaz ez da hitz egiten, segurazki gauza askotaz, baina esaterako horrelakoetaz. Saber o de sentir que lo que me estaba contando era algo que era privado y algo que yo no tenía por qué saberlo ni preguntarlo, ¿no? Rosana no fue la única que cayó en el de eso no se habla. De hecho, hay toda una parte de esta historia que no conocemos. De la misma manera que Rosana entendió los silencios de su infancia hablando con su madre, hay un hijo que entendió los suyos hablando con su padre. Este es un mensaje de WhatsApp que me mandó Rosana hace unos días. Hola Isa, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Isabel, asko dago oraindik kontatzen ez duguna, gehiegi akaso ez, gauza onerako isiltzen duguna. Badago bai, ondino. Eta gainera ez gara konturatzen, normalean. Hori batzuetan, historio batzuetan,
hitz egiten dudan pertsonak, ez como, pues no sé por qué no pregunte, no sé, eta como, alako mundu batetan, mundu edo herrialde batetan bizi garelako, ezta? Hau ez da zure gauza pertsonala eta individuala, gure isiltasunak ez dira individualak, dira benetan kolektiboak, ezta? Eta hori da egin nahi duguna. Eta azkenean isiltasun hau destapatzea edo isiltasun hau kanporatzeak rekonziliatzen gaitu, ez? Gure buruarekin eta, bueno, kasu honetan familiarekin, amarekin, lagunekin. Batzutan, bai. Batzutan, bestetan galdera gehiago irekitzen da, ezta? Isiltasunak, batzutan hori esaten dugu saio hortan, batzutan irekitzen dozunean isiltasuna ez dakizu zer urten da aldan horrengandik, ezta? Eta hortik eta horregatik, historiak ni badaki norazten diran, baina inoiz ez dakit non bukatuko diran. Eta hori, gauza oso polita da, baina oso nekagarria be bai, historiak egiterakoan, ze ez dozu inoiz hori ez dakizu nun bukatuko diran, eta, bueno, lan gehiago egin behar da. Gehiago hitz egin behar da, ez? Gehiago komunikatu behar da, ez? Zuke, duzu isildu duzun historioren bateko podcasta egiteko asmorik, edo ez dakit, familiaren sekretu bat kontatzeko. Ui, sekretutxoa. Aitak esaten du, ez, baina ez dakit, zer egiten du. Nork esaten du ez? Zure aitak ezaltzuen esaten no te pronuncies edo. Eso no se habla. No te signifiques. No te signifiques. Beitu nere aita da, benetan, bueno, nik badaukat bai historio bat nere familian, ez da sekretu familiar bat, eta ez da oso historio handia bat, baina nere bizitzan bada garrantzitsua, nere ama izan oso gazte nintzanean, eta bueno, horri buruz hitz egiten dugu, baina ez dugu hitz egiten asko, eta ez dugu hitzen. Eta orduan, ez dakitea historio hori egingo duen ala ez, ondino, baina beitu nere aita beti dago, como, egin nahi baduzu, egin nahi duzuna, niretzako bebai, bueno, beti, ez da, batak bere bizitzari buruz egiten duenean, beldurra du, ez da, ez dakizu zer egin aldozun beste pertsonengan, eta ez, justo horretan nere aita da oso eskuzabala beti, ez da, beti, como, egin nahi duzuna, berak hitz egiten da, bueno, hori, prologoan, bera ateratzen da, ez da, esan ez, como, yo te decía que no te pusieras en primera fila, eta hori, grabatu nuen, eta bera oso kontentu, bai. Bueno, preguntan portiko Rosanak dio, bueno, berantzako familien sekretuak kontatzea beharrezkoa dela, isiltasuna oraindik gailendu egiten dela, ez? Eta, bueno, hori aldatu egin beharko litzatekeela pixka bat. Zure aldetik, erresistentzia asko topatzen duzuz jentearen aldetik euren sekretuak edo euren gauza pertsonal horiek kontatzeko orduan, edo... Bueno, nik normalean historiak egiten ditudanean pertsonek hitz egin nahi dutelako da. Ez dut inor bortzatzen hitz egiten, ez da? Baina batzutan, ez dakit, gure azkenengo historioa zan Las 11 de Basauri buruz, Basauriko amaiki buruz adibidez, eta oso zaila izan zen amaiken arteko emakume bat izatea, edo hitz egitea lehenengo pertsonan, ze, hori, ez zuten nahi, edo euren seme labek ez zuten nahi, edo orduan nik ez dut inoiz inor bortzatzen, baina lehenengo aldiz hitz egitea, normalean gure podcastan hitz egiten dute pertsonek ja hasi dira isiltasuna hausten, ez da? Ez da, isiltasuna haustea irratizaio batetan ikusten dut zaila dela. Ez dakitea hori norbaitek egingo luke, ez dakit. Bai, osea, pixkanaka hor ambiente on bat eratu behar da ez, eta, bueno, takto pixka bat eukin bai. Bueno, onda sariak aipatu duguz, onda sarietaz gain poni bat ere irabazi duzu, ez? Poni saria edo. Poni saria, bai. Bai, esan duzu bezala, hori, onda zen saria zen mención especial, no? Aipamen berezia, eta orduan lagun batek, euskalduna da lagun bate gainera, esan zidan, ea hori, zaldi bat emongo ziguten, Pegaso bat da, ez da? Pegaso bat. Eta guk esan dugu, ez dakigu, hori, saria hori da, sari durentzat, eta gu gara, como mención especial, eta orduan berak esan zuen, bueno, por lo menos un poni! Eta orduan Paulak, gure taldeko Paulak, poni bat diseinatu dau, gure muy pequeño poni batekin, eta oso polita. Ondi deitzen da, ondi du izena. Ondi. Da ondi datorri zen hori? Ondi. Ondas, ondi, el poni.
Arrazoi. Ondi, ez da izan euskalduna, baina itzaliteke bai. Ondi, nondik. Ondik polita da. izenik aldatu. Gure Instagramen eta gure Twitterren badagor oso polita da. Nik ikusi dute oso polite da, oso potxoloa. Oso polita da, bai. Gainera, Paula, oso arrogongo da gure. Paula, gracias por el pony. Esango digo. Eskerrik asko poni horrengatik, eta eskerrik asko Isabel Cadenas Cañón gurera etortzeagatik, virtualki bada ere, urrun zinen beraz edozin kasutan horrela egin marko genuken, ez dago esan beharrik, baina batzutan akaso sobran ere ez dago. Zure euskera zoragarria da, tikarari gozatu dugu. Eta zu, ez da zuizkintasunean gorde zure euskara. Gorde dut, baina bai, zaiatuko nez. Gainera, piloa gustatzen zait euskaraz egitea, eta, bueno, badakigu ez da, zein arro gauden, eta zein hizkuntza dugun, orduan, bai. Aldudan guztietan hitz egiten dut, baina... Eta bizkaitxar euskera dekozu bat. Bai, bueno, bai, mezkla da, ez da, saiatzen da ze bai. Baina bai, bizkaitxar. Denok nazten dugu pixka bat dana, eta gauza hori. Ba, egia da, hitz egiten ez diren gauza horitaz hitz egiteko batzutan bildu behar ditugula, kontatu dizkigutenak, gurera ekarri, gure arbasoek, gure aitona monek, dauzkatenak, horrelakoak egin ditu, hain zuzen ere asteburuntan bere diska berriak kaleratu duen emakume baten, Rozalenek askotan ekartzen ditu bere kantutara, aurretik eta hor xilean eta ia esan ezinik geratzen diren gauz horiek, eta horrexegatik denbora behar delako batzutan gauz horiek gurera ekartzeko, kontakizun guzti horiek berreskuratzeko, berazken diskoko El Paso del Tiempo kantu honekin, agurtuko dugu Isabel Cadenas Cañón. Mila esker Isabel, eta nahi duzun arte, tarteka kaso egin beharko dugu zurekin bat isiltasun horiek pizteko eta irrati uinen bitartez kontatzeko. Egin beharko genuke, bai. Mila esker zuei, Iparten izugu, placer bat, mila esker. Mila esker, agur. Bai, agur. De eso no se habla, se produce en el barrio de Lavapiés, en Madrid, gracias al apoyo de PRS. Esos que nombran las veces que me caí, los errores, las tristezas. Los tejidos que me dicen que fui feliz, que disfrute que aún me queda. Las arrugas de mi boca, el invierno en mi pelo, las llamas son ramas marcadas en mis manos, es mi pecho cayendo, postales de verano, cicatrices que narran el paso del tiempo, es porque respiro, es porque me río, lleno de contenido, los pasos del camino, es porque no callo, comparto y cabalgo, bailo cada día. Llena estoy de vida. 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 Guk ez daukau ez ondasa, ez poni itxurako saririk. Naiz irratian, etxaitza gertatzen igual, norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, eta hor dago aukera basartzeko bukle batean. Une batez beraragoaz zuzenean Aitor Elexburu da bertako alkatea. Batu zen, estatuen muga ezintzuela itxi erkidego autonomoak, etze eukalak horretarako eskumenik, ez dait, alarma egoerarekin hori aldatu den, zuen kasuan, beran ba ote dakizuen mugarekiko egoera aldatu ote den alarma egoera ezarri denetik. Ez, printzipioz berdin jarraitzen du, Berdin ez dugu hola gindu beretzirik. Eza resisti bai, zegu hemen gaude Gipuzkoarekin mugan, guk bizi gehiena Irun eta Donostikin egiten dugu, baita iparraldeakin ere, eta orduan guri muga horiek iztea gogorretu itzen zaizkigu. Jaione ostalaria da, eta ostalariak sufritzen dute kolpe handia da beraientzat. Bai, ostatuak, jatetxeak, eneitzea dagoenean. Bai, ekonomikoak gaipatu duena, ostalaritzaren aldetik. Eta gero, hemen kalteak, baina gehi igual jendearen joan etorrian,
ospitala dela, ikasketak direla, eta hor badire kontrolak eta bar, eta ziurgabetasuna eta kezka ekartzen du honek, bai. Badire momentuak, hemen adibidez goizean goiz ez dago traba hundirik ematen du, baina egunean zehar bai kontrolak eta jartzen dituzte. Hor, adibidez, aritxulegin, hartzen di lesakara eta hor izan dira kontrolak eta denuntziak eta bar, darlatxan igual gutxiago, presentzia poliziala bada, baina aldiro ez da, atarteka eta hola jartzen dire bai. Bueno, ondo hartuak etxipen ezartzen ditugu, neurri hauek bai. Bada lako neke bat, eta jende ere dago nek psikologikoeki ukitua psikatez. Bueno, mendik animo mezu bat zabaldu nahi nuke. Hau derrigortasuna orain 6 lagun elkartzea eremu pribatuan ere bai, adibidez, horrek ekartzen du hainbat bilera, kultur bilera, ekitaldi, bertan bera ustea. Orduan hori ere beste traba bat da, bai. Neurri zorrotzak dire, egia, bai. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gustatzen zaizkigu historiak berreskuratzeko saiakerak eta historia horiek berreskuratzeko bidean, aurreko ostiralean txakur ezitzaile batek ipuin bat kontatu zigun. Egiazkoa, aspalditik berreskuratutakoa. Eta laizzer bi txakur ezitzaile izango ditugu gurekin gainera. Gaubeltzean gertatu zen bai, edo bintzat horrela esan zidan, Mariak. Goiko baserrian bizizena, lizena gaixua oindela hilabete bi edo, bai, gaubeltzean gertatu zen. Han gazte kuadrilla, ez gauean, kanpo santura jun. Baina gaubeltzean, ez gau normal baten, bai ez, eta batek esan zuen, txulo eta arro, bai, ni jungo naiz, nik ez dakat, inori beldurrei. Baina, esan zuten bestek, nola jakingo dugu ba, kanpo santura juntzarela justu gaueko 12. Ta horrek pentsatu eta bakit, eltze bat hartukoet, baita ere mailua. Eta kanpo santuren atean, barruko aldetik, han eltzea jarriko dut, pak, egurrian, horrengo gunean gero ikusteko, han eltzea, klabatuta, jakiteko, han egon naizela. Eta lagunek, baiet, hantxe, herriko plazan. Gaueko 11 orde gutxitan ze kanpo santun ezeon oso urruti. Lagunek eman zioten, gau beltza horretan, eltzea eta mailua. Eta gixajua, han, arro eta txulo. Mailua eta eltzea hartu, eta kanpo santura. Barrotik akaginda, baina beak esandakoa bete behar zuen ba, oso arroputza zela da. Eta gixajua goraka juntzen, eta hantxe, kanpo santun frenten, dana iluna, ze karai horretan argirik ezeon, eta beak kanpon santuko atea ikutu, eta zabaldu baita ere. Mariak esaten zuen, entzute zala bere zainaren mogimendua eta guzti, bera urduri, nik atea zabaldu zuen. Eta isajua kanpon santu barruan sartu, eta hantxe kanpon santuko atea itxizan, baina beak bazeki ezertara juntzen, eta eltze hartu, eta han, ilunbian, klabatu zuen eltzia maioarekin atian, kank. Eta klabatutakoan, banua herrira, ja, nire beharra, bete inde. Eta saiatu zan juten baino, ezin, norbetek eltzen zion. Eta beak pentsatu zuen, hau, hildako bat izango da, eta nazi zan, mesedez, utzi nazazu, askatu nazazu. Baina, ez zioten gazorik egiten, ze beak tira egiten zuen, eta ezin joan, atzera begiratzen zuen, eta dan eiuna, eta mesedez, esaten zion, badakit hilda zaudetela, hau bakarrik izan da postu bat ontakeri bat. Baina, inork ezion gazorik egiten, beha saiatzen zan juten, eta ezin, horrela, gaua pasazan, eta horrengo gunean, han norkitu zuten gixajua, hilda, beldurraren gatik. Baina gauza xelebre bat ikusi zuten baitare. Bere alkandora, klabatuta zegoela, atian,
eltzerekin batera. Eta hau da Maria kontatu zidana, Eta hau, gertatu zen, bai. Aldameneko herrian beti esan digute eta beti kontatu digute horrela. Hau egia da. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down. When you're strange, faces come out of the rain. When you're strange, no one remembers your name. When you're strange. Iñaki Carreteroren ahotsa entzutenarekin ginen, Iñaki Carreteroren ipuina, hain zuzen ere, joan den ostiralean ere, entzun genuena fantasia eta historioak berreskuratzeko joera hortan, Gau Beltzak ere egin duelako bideo hori, eta horretaz ari ginen, hain zuzen ere, Isabel Ionekin, tira, badugu, Iñaki Carreterorekin ere lotzen gaituen gaia, hain zuzen ere, Iñaki Carreterok txakurrekin lan egiten duelako ipuin kontalari izateaz gain, eta bi txakurretz itzai dauzkagu gurekin dagoeneko prest. Bata, ohiko moduan gurekin bigarren kafean. Nora Oteiza, arratsaldeon. Ez dakit, norak entzuten gaituen? Ez dakit norak entzuten gaitu, baina Jokin Mazasek bai entzuten gaitu. Bai, entzuten zaituzte, bai. Madriletik garela berarekin zuzenean, Jokin ongi etorri bigarren kafera, Eskerrik asko. Bueno, orain. Kaixo, nik eske doble entzutet. Doble entzuten duzu. Magia. Bida, bakarra kobratuko dizugu. Bigarrena doainik, nora. The Doors taldeak abesten zuen People Are Strange. Eta uste dut norak eta Jokinek batzutan sentituko zutela jendea arraro xamarra dela, eta txakurrak berriz oso fidatzekoak, oso normalak, oso maitagarriak. Hori sentitzen dute batzutan Jokin txakur ez hitzaiok, ez da? Bai, danatarik, danatarik. Bai. Topa izan duz arazoak dauki izan txakurrek, eta euren gizakiek ondo funtzionatzen da bienak, kontran bebai, eta bueno, bai, kombinazioa dana dauz. Bueno, gaur Nora Oteiza eta Jokin Mazas Robirarekin txakurren portaera arazoetaz edo hitz egingo dugu, eta adierazpenetik kanpo aztertzen saiatuko gara. Edozein kasutan, Jokin Mazas Robira hitz egiterakoan ere aipatu behar dugu bera ilustratzailea ere badela El Perro Astronauta izeneko profil bat zoragarria. Ez dakit Jokin txakurrak marrazterakoan txakur eziketatik zenbat txakur eziketara zenbat hurbiltzen zaren, baina ikusi ditugu, esan nahi indartsuko eta benetan pentsatzera eramaten gaituzten marrazkiak ere zure Instagram profilen. Bai, bueno, lehenengoko eta bain esan beharraikot, ez nazela ilustratzaile profesionala, inondik inora. Baina, bueno, bai hasi nintzen, lehenengoko eta bain txakurren munduen pizket murgilten, da ondoren etorzan hau ilustrazioen hauxe. Eta, bueno, bai, saiatu itzen naz hori, ilustrazioen bitartez, ez da bakarrik testue, bai, irudiek bai lagunduten dugu adibidez testuen sartuten, nonolako giltze neutzako da. Eta hori zan intentzinoi, mesue aiaten lagunduten badeu, pospozino. Bueno, mezu horiek irakurren nahi dituenak, gure streamingen orain ikusten ari gara irudiak, irakurtza zertxoa izaiagoa izango da, baina hor daude, baina Instagramean, ez da egit ondari nahi zen esaten, El Perro Astronauta da? Bai, Perro Astronauta, bai. Elbarik, bai. Elbarik, Perro Astronauta. Bertan bilatu, eta hori ikusiko dituzue, hainbat eta hainbat irudi badago bat, Goiuriri bereziki gustatu zaiola, seguro. Zein, baina? Zein. Ez da hit, lehen ikusi dut, ez? Jetxi, bazegoen bat, Bai. Hori asko disfrutan, eban, hori marrazkie, bai. Nola deskribatuko genuke Goiuri entzulentzat? Bat da, Friends telesaieko argazkia bezala, baina dia, arraza ezberdinetako txakurrak, sofa baten etzan da, eta superpolitia dia dena. Bueno, Jokin, gauzat esango dizut, saiontan txakur eziketaren inguruan
zertxo bait ikasi dugu azken hilabetetan norari esker, eta bai. norari esker, baita beste gonbidatu izaten ditugun txakurretzitzaile batzui esker, hemen izan dugu Miren Zeberio, hemen izan gerun Setters Homeko Axonek izaerekin ere aritu ginen, bueno, asko izan ditugu pixkate inspirazio. Baina horrez gain oso txakur zaleak gara. Fariba, eta hirurok oso txakur zaleak gara. Izan ere, txantaja egiten ari zaizkit, bai Nora eta bai Goiuri, hemen irrati estudioan txakur bat behar dugu. Ez que egia da, behar dugu. Netzako ez da broma, ez dakit zer egite zuen parra? Oso gauza serioa da. Bai, nik ere zuri hartzen dut, baina. Daukagu txakur ideal bat gainea, hor. Bai, aukeratuta dago txakurra. Bai. Bai, indiate horrela irterari gabeko bide batean kokatu naute da. Ezagit zeren zaigo den. Tira, Nora, gaiari hilduko diogu, portaera adierazpenetik kanpo aztertu behar ditugu txakurren portaera arazo horiek. Nola murgiluko gara zilean, ze badu berea. Bai, bueno, bai izan da gai bat beste irratsaio batzutan horrela agian pixka bat ikutu duguna, baina ez dugu sakondu eta Jokinekin hitz egiteko garaian, beak proposatuzun gai hau eta esan nun, venga, horrekin murgilduko gea, bai? Azkenen, esan nahi duguna da hori ez, txakurren portaerak ez direla berez arazoak, baizik eta arazoaren adierazle direla ez, horri eutsi nahi diogu, gai horri eutsi nahi diogu, eta azkenean iruditzen zaigu, hori ez, nola daukagun ikuspegi nahiko simplista bat txakurren inguruan, eta sinismenak oso finkatuta ditugun, azkenean portaeran bakarrikan fijatzen gea, eta horre egiten dugu ez, horrera egiten dugu guk txakurraren portaeran beste guztia kontutan izan gabe. Eta bueno, hortaz hitz egitera etorri gea gaur. Eta hasteko, bueno, planteatu gendun zuei galdetzea, ea zuentzako, eta entzulei ere, galdetzea, ea behaientzako zer denez, edo zen izango litzaken txakurrak edo portaera bat arazotxua ez, zuentzako, entzulentzako, gero ere egin dugu galdeketatxo bat Instagramen, eta bueno, batzuk kontatu dizkigute beraientzako zeintzuk diren portaera arazotxuak, eta egian gero bazterketatxo bat egingo dugu beraien inguruan. Baina orain galdera zuek erantzuteko, Nik badu beti txakurrek orduri xamar jartzen nauena. Eta da, mai inguruan, bazkal orduan, afal orduan, lagun batzuk elkartu, eta txakurra etorri eta konturatzen zarenako mai gainera salto egin eta bertatik janari hartu nahi duenean, edo mukurra sartzen duenean esku artean bilatuz zure eskutan duzun janari hori, iruditzen zait denboraren poderioz nekagarri egiten dela eta azkenean pixkat bazkarian ere arazoak sortzen dituela horrek, baino, ez dakit zuentzako hori portaera arazoa dan edo ez. Segun, hori bai komentaben duan, Nora gaze, atzo ginean berbetan be, zelan ezbardindu behinkez geuse biamen puntuen. Zer dan arazotxue gizakian txako, eta zer dan benetako problema bat txakurrangan, ezta? Porque izan leike lutxako kriston arazotxu izatea, eta onarte zine, modu baten, eta atzetik dagoena portaera normala izatea, ez ukintea arazorik txakurraren txat, ezta? Kaso honetan horietakoa dela, ez? Txakurraren txat ez duela arazo berezirik urdai azpiko platera hartu da jatea, gizaki man sortzen duela horrek aserre gehiago. Bai, bueno, izan leike, segun harremana edadea milereuz, eda oso horre ikusteko, ezta? Izan leike txakur horrentzako jatekoa oso garrantzitsu izatea, edo obsesio bat puntu baten, edo zeuek, adibidez, zeuei txarto irudituen jatzuen hori, edo molestia edo dan horren aurrean zelako jarrera dekon berak, ezta? Porque pentsau leike hori errespetatzeko kapaz ez dala bera. Norarteko kapazidadea dekon, zer dagoen horren atzetik, hori dana ikusi beharko genke. Niri oiate, holan paseu, niri normalien txakurrek maira torri dienin urbildu egin die, eta sai gelditzen die, sai, begide. Baina ero paso egiten bazu, eurepe, ja ez da begiago, insistiuten. Eski horre baita, depende eta guk zer egin degun, ez? Janari eman diogu maietikan, ez diogu eman, gero ikusi behar dugu,
ze janari mota ematen diogun, ez? Hau hitz egin dugu beste batzutan ere, ez? Beti berdina jaten baldin badute, amaiean dagoena, oso interesgarria da. Txakur gazte bat baldin daukagu, limiteak ez ditu horren ondo errespetatuko, bai? Gu nera bezaroan errespetatzen ez ditugun bezala, tokatzen zaio hori egitea. Gauza da, agian, beraiekin haserretu beharrean, agian hor egin dezakegula, erdibideko zerbait, ez? Baldin badakigu adibidez, txakurrak maiera jotzen dela, janari bila jaten ari geranean, bagian zerbait iraunkorra eta goxoa ematen baldin badiogu, beste maietikan aldenduta, hor mantenduko da, ez? Eta guretzako horrela arazoa ez dago eta txakurra ere lasai dago. Eta orduan elkarbizitza on bat egin dezakegu. Baina guk askotan nahi duguna da txakurrak hori ez egitea eta punto. Eta kontrol hori sortzen dugu askotan beraiengan. Orduan da pixkat paradigma aldatzea, ez? Lasaitasunakin hartzea, txakurrak dira, hori Jokinek esan duen bezala orokorrean izan daiteke, ez? Konportamendu natural bat, janaria dago, goxoa dago, eta txakurrak lortu nahi du. Bueno, jungo geha lasai esplikatzen, bai, hortikan hobe ez hartzea, baina hori, lasaitasunetik eta ez haserretikan. Eta lortu lehike jatekoa eran natural baten edo banatzea beragaz, eta problema bihurtu barik. Lortu geinke hori puntue, bai, ikusi beharko litzake hori, osotasunea. Oida. Zuzertzara, azken kroketan lagun bati jaten utziko zenioken horietakoa, baina txakurrari bai emango zenioken horietakoa, ez da? Bueno, nik orokorren, usten dut, nahiko permisioa naizela nire plateretikan jendeak janariak entzen ditenen, eta gero bai. Konpartitzen dut, azkeneko puxketatxoa txakurrarekin, bai. Ez que begitxo hie jartzen dituzte, eta venga, ez? Gor pintxo bat jaten eta beraiek hor zai, ez da bidezkoa. Eta ero norbera disfrutatu egiten dugu, Claro. Txakurre disfrutatu ikusten da benien. Bai, konpartitzen. Bai, haizuta, jatekoa izen lik geutzako kontrol erraminta oso potentea, bai, beraiekiko esaten dezu, ez? Asko erabiltzen dugu, bai. Hori da. Bai, guk nahi dugunerako, erabiltzen dugu janaria. Bere kontrolatzeko erabiltzen dugu janaria. Bai. Badituzten horrelako, ez dakit, portaerak kezkatzen zaituztenak, edo bestela, Instagram bitartez eta sare sozial bitartez ere kontatu dizkigutenak aipatuko ditugun, nora, Jokin? Bai, bueno, alde batetikan komentatu ziguten batek esatezuen bere bikoteari txakurrak kozka egiten ziola, ez? Eta ea zergatikan izan daiteken, eta gero beste pertsona batek idatzizun esaten, bere txakurrari musuak ematea juten denean, txakurrari ez zaiola gustatzen, ez? Eta hori, arazo bat bezala ere bizi dezakegu, bai? Guk nahi degulako gure maitasuna espresatu guri gustatzen zaigun moduan, baina horrere ikusi edo aztertu behar da, ez? Ea txakurrari ze pasatzen zaion momentu horretan eta nola bizitzen duen hau, bai? Txakurraren ez eta ere errespetatu behar da. Txakurretan ere ez da, ez da? Bai, noski. Hori dudik gabe, ez da. Eta gaina, ulertu behar dugu beraientzako ere, depende eta zer erlazio daukagun, nola egiten ditugun goza beraiekin erlazio beha dekorragoa da, gure gertutasunak ere agian urduri ditzakela beraiek. Edo zenbat alitan pasatzen da ere, beste pertsona batekin oso hurbil baldin bagaude, besarkatzen hasten baldin bagea, eta emozioaren intensitatea iotzen baldin bada, txakurrak arduratzen dira ere askotan, bai, eta saiatzen dira gure erditikan sartzen, edo salto egiten dute, edo zaunka egiten dute, beraientzako pixkat arduratsua bihurtzen da, ez, egoera hori. Orduan da pixkat beraiek ulertzea, bai, aspektu hortan. Bestearen kasuan, suposatzen dut opiskatitze egin dugu Jokinek eta biok, ez, baina hori beste kasuan, aztertu daitezke hainbat gauza, ea zergatikan txakurrak kozkatzen duen, ez, bere bikotea. Bai, hormen, ez dakit, Jokin, venga, bota, zergatik izan daiteke. Itxon, oso txarto entzute oton moztute modure, oso ondo ulertu, baina izan da lehen komentatu un kasu ez da? Bai. Txakurrak bikotea kozkatzen zuela eta zergatik izan ote daitekeen hori. Bai, hori komentatu, azteko, kontestu osoa lehidu beharko zen, ez da? Ze momentuten pasadan hori, zekertan harinau, zen olako harremana daun txakurre eta bikoteko bakotxanganako hori harremana zelakoa dan,
bera emozionalki txakur hori ze puntuten dauen, hori gertatu danean, zelan bizitzen da bezan berak bebai gertutasunek hori gizakiokaz, zeo zegatik eskatute dauen. Puntu asko daz hor aztertuteko. Eta ulertuten dut hori arazo badala, benetan arazo bada, baina bueno. Igual txakurrak zerbait daki dio, Juri. Bai, igual bikoteak ez dakin zerbait daki txakurrak. Bueno, hor aztertu behar da baita ze adin dauka. Hori ere batzutan pasa daiteke, eta de hecho badaude kasuak, kasu nahiko potenteak, nun txakurrak interbentzio potenteak egiten dituzte bikoten artean ere, bai, hor badago. Intuizio liaukate. Bai, baina bueno, izan daiteke ere txakurkume bat izatea, eta txakurkumetan joera hori naturalagoa da, edo normalagoa da ematea, ez, kozkatzeko hori, eta excitazio momentu batean gehiago oraindikan. Azkenean esan nahi duguna da, txakurra begiratu behar ditugula kontekstu holistiko batean, bai, dena begiratu behar dugula, bai. Hori, zein da beraien bere adina, zerbait azten baldin bazait esan Jokin, zein da bere adina, ze arazo, baldin badauka, txakurrak mina baldin badauka adibidez ere, izan ditake jokabide batzuk, bai ezberdinak, izan daiteke ere, bera, arazo batzuk izatea kontekstu konkretu batzuetan, zeintzuk dira horre bere erantzunak, kontekstu konkretu horietan, azkenean dena begiratu behar dugu. Ondo entzuten diguzu, Jokin? Usten dut ez zigula entzuten. Bai, eski harritu nago. Oso txartu entzute dut, bai, moztute modure ordu guztien, orduen askoko estandazteari heldutea, bai. Barkatu. Egintez saiakera bai Jokin, atera zaitez gure plataformatik eta berriro sartzen saiatu. Saiatuko nagurten da sartu ez da, bale? Bale, mertxi. Hori. I'll soon be with you, my love. Gaurko egunez, 1997an Krim taldeak bere bigarren diskoak kaleratu zuen Israel Years, psikodeliaren eta ez dakit taldearen konsolidazierako ere baliogarri izan zen proiektua. Jack Bruce, Ginger Baker eta Eric Claptonek osatutako proiektua 1997an izan zen hau, eta pentsa gaurkotasunez entzun dezakegun Israel Yearsen kantu hau, Sunshine of Your Love. In the sunshine of your love. I'm with you, my love. The light shining through on you. Yes, I'm with you, my love. Bueno, dagoeneko Jokin gurekin dugu, baina uste dute gu entzuteko arazoak duela oraindik. Un pizketo beto, baina bai. Bueno, gauza. Bai, argi eta garbi esango dizkigu. Bueno, beraz, ze gauza izan barrekigu kontuan, Nora eta Jokin, jokabide arazo bat benetan arazo den ala ez, aztertzeko orduan. Vale. Txakurrak ze adin duen, komentatu deten bezala, gero ere jakin, eta hau askotan aztu egiten zaigu ez dugu kontutan izaten, bai, baina adibidez, bai agresibitateko konportamenduak, bildurrezko konportamenduak batzutan oinarritzen dira arazo fisiologikoetan, eta niretzako garrantzitsua da, dudak kentzeko batzuetan txakurrak albait eritare bidaltzen ditugu, bai ikusteko arazo fisiologikorik edo baduten, eta arazo fisiologikoiek diran bere portaera horren erantzule, bai. Hipertiroidismoak adibidez bai ematen ditu horrelako erantzunak txakurretan, eta bueno, batzutan analitika batzuk egitera bideratzen ditugu txakurrak. Bai, beste alde batetikan ere, askotan portaera batzuk guk reforzatzen ditugu, bai? Guregatikan izaten dituzte portaera konkretu batzuk, eta gero beste alde batetikan dituzte beraien portaera naturalak. Eta gero kontekstu oso hori begiratuta, ikusi behar dugu, guri guk nola bizitzen ditugun portaera guzti horiek. Egiten dugun gauzetako bat da, anamnesi bat bezala, jabearekin gaudenean, ez, eta bueno, eskatzen diogu kontatzeko. Bere bizitza, pixka bat, txakurraren bizitza nolakoa izan den, dakitenean, txakur bat adoptatzen dutenean, hori zailago izaten da, bai? Baina, bueno, hartzen ditugu datu guztiak, eta hor orduan,
esplikatzen diogu jabeari zer pasakioken txakurrari, bera kontatzen digunaren kontatzen diguna kontutan hartuta, eta honela ere empatia bat sortzen saiatzen gea jabearekiko, ez? Esatea, eske naturala da, konportamendu natural bada, orduan, saiatuko gea hau nola bideratzen ikusten, zuentzako arazo bat ez izateko, ze lehenengo pausoa da, familia guztia ahalik eta lasaien egotea, eta ez talkan sartzea beraien artean, bai? Orduan, horrek guztiaren analisi bat egiten dugu. Bai. Hori oso importantea da. Ulermenan bide hori hartutea, batez hori mongoskulako, ez da? Empatia, zera da, pazientzia, kriston pazientzia mongosku, ez da? Guagaikarri zen leike geuri geutzako arazotxu edan portaera bat repetidutea ordu guztien, ez ulertutea zer da bueno horren atzetik. Baina behin ulertute, hori empatia garatu behinke. Baina ulertu barik gatza itxen da, batzuten da, saiatuten hori gainetik enduten ez da, hori portaera ezabatu eta listo. Eta igual horregaz pentsatzen dugu, joia dugu esan deta dana, Ba, se pega. Gipuzkoarriru Bizkaitarbi gaude hemen. Bai, baina nora gazatxo bertan indeman ez berba, eta baina pegain da. Ni izan nahi zerrudun. Bai, hori da. Bai, perkatu. Ez, jokin, hasi. Ez, hori, bera komenta dauena. Egiten deule, hori, ikerketa orokor bat. Eta lehengoko eta behin eitzen dugun geuze bat adibidez, izetan da, hori, berak esan dauena. Historiala baldin badakigu, genial, porque horrek informazioa asko mongozku. Adaptazioi zelan gertatu dan, horbe, danak emongozku informazioi, baina estresan papera adibidez, orokorrean, ez da oinarte, bada urte batzuk eta kontuten hartu dela, baina estresan paperak indarrazko deko hemen portaeretan. Eta orokorrean itzen dugune da, etxera jaten danean txakurre, adoptatu edo etor berri edanean, geuze asko itzen beragaz, ezta? Geuze barriek sartu txakurrangan. Eta ikusten dugu zen portaera onartezin horiek aldatuten, bai hor sartu aurretik kriston beharra deku eta geuze asko eginkez. Eta eurtariko bat estres nivelak edo ondo ulertutea. Ezer lando horretik. Bai, pixkat hau dena ulertzeko, ni bai izan nahi nuke azkenean gure txakurreziketaren ikuspuntua dela, holistiko hitza asko azaltzen da, eta dago batez ere konstruktibismoan oinarrituta, bai, eta konstruktibismoak azkenean hori egiten du, ez? Teoria honek esaten duena da, azkenean, bai hartzen dute kontutan epigenetika, ontogenetika, hartzen dute kontutan izaki bizudaren kontekstu soziokulturala, leheno egondan neska honek ere esan du, ez? Nez gogoratzen bere izena, ez? Baina historiak, ez? Gure... Isabel. Historiak ez, nola daukan guregan ere eragina ez, eta txakurrengan edo animaliengan pentsatzen dugunean hau zaildu egiten zaigu, baina azkenean kontutan izan behar dugu, bakoitzak badaukala kontekstu konkretu bat, bai? Adibidez, txakurrak herrialde ezberdinetakoak dira, eta herrialde ezberdin horietan jendea ere ezberdina da, beraiekin erlazionatzeko modua, beraiek zertarako sortuak izan ziren, ez? Adibidez, hemen garbi ikusi dezakegu jaski bat, ez? Jaski bat Euskal Herrian, dago guztiz bere kontekstu soziokulturaletik aterata, bai, noski, eta gauza guztiok hauek ematen duz ez baino eragin bat dute, beraien portaeran, beraien izateko eran, eta guk orokorrean txakurrak nola ikusten ditugu, txakur bezala, bai, eta asko simplifikatzen ditugu, baina eske hemen atzean historia asko dago, bai, eta hori nahi genuen, ez, gaur, ez jokin, bermatu edo. Bai, hori da. Eta txakurrek txakur modura ikusten duz, baina beste partea, hori
txakur tipologia eta nondik etordan hori txakur arrasa eta mile geuse dauz hor, zelan hasi dauen bizitza, hasikerako oiek hileak zelan bizi izan da bezan, ze puntuten dauen, ze adindekon, testu inguru familiarra, ingurune fizikoa be, horrek asko baldintzatu itzen daube bai, egunerokotasuna, errutinak eta olako geusek, asko baldintzatu itzen dabie, zelako txakurre eraikitzen ari dan, ezta? Baina hori pertsonalki bai gustako dazten klarula batea, badakigule txakurre, ez dala pertsona, naiz da pertsonen munduen bizi, eta bai, horrukiten duguz, baina txakurren modure. Eta kontsiderazioak be bai, txakurren zera munduen eta lagaten duz, ezta? Ez dugu integraten askotan familiako non-hor modure, baizik eta txakurra modure, bai. Bakiaguz, oiek ezbarrintasun danak, eta neure familiako beste nonogaz konparaten banozu oso ezbardinenaz. Bai, onartutena guztiz, zelan nazen. Eta hori puntu guztako dazten hemen hori, mai gainean eta imintea. Hausnarketa horrekin uste dute agurtuko zaituztegula, baina bazpade Goiuri Fariba botako dugu. Jokin, inoiz azkenean irratian txakurrik izango bagenu, txakur horren marrazkia, akaso zure kontu? Bai, hori por descontado. Bai. Jokin Mazaz Rovira, hartzen ditugu, ez da gitori gertatuko den, baina gertatuko balitz. Nola ezet? Nora supervizioaz baldin bada hori adopzioi, asko zobeto be bai, Bai, hortxe gore. Oso bere gara. Jokin Mazaz Rovira, Nora Oteiza Garzia, mila esker, jarraitu txakurrez egitaren ikutuan zuekin ikasten, eta Jokin esandakoa, harremanetan izango gara, eta kaso eskatuko dizugu. Egun batean, horrelako. Ale, plazerra. Eskerrik asko jende. Agur. Goiuri, bakitzen da nau? Diamantes, así, con diamante, me gusta. Rosalía? Qué bonita está mi novia, que se merece. Es que nola pegatze izun. Maite dut Rosalía. Bai, Kasi gule iguala dekozue, Ba, kasi. Melena iguala. Hori Goiuri da, izatez beltza, eta gero dauka Rosaliaren hilea. Abitu, Beyoncé eta Rosaliaren arteko nasketa bat. Eta talentua ez Beyoncérena eta ez Rosaliarena. Nahi lukete beraiek zure talentua. Eta zure fondo politori. Maten du, atzean ziklorama bat daukazula koloreztatuta. Uste dut, iztokin kolore hartzen duela gure streamingean naiz eta akaso ez den naranjatu izango. Bihar beste kolore bat. Wow! Keniako ilula barran kolori, Solako Afrikako iluna barran kolori. Esateute iluna barrik politenak Nairobin diala. Mozambikeko iluna barra irudikatu dut hor, zei zergatik. Bueno, zuzarako hipsterra. Bitu horri bitlara urbildan oka Afrikan, aurkain berdezulako. Gaurko egunez 2018an Rosaliak El Mar Querer publikatu. El Mar Querer ez. El Mar Querer esan dut. Ah, vale. Vale, está dando un poco acento, El Mar Querer, ¿sabes lo que te digo? Entzun, segituan gara, goza. Gehiagorekin, bigarren kafean arratsaldeko 5 eta 37 minutu. Con tus ojitos prima, aún no lo lograré. Que no tiene pa' qué, Con tus ojitos prima, yo no lo lograré. Que no tiene pa' qué, Con tus ojitos prima, yo me alumbraré. Rosaliaren El Mal Querer entzun da, segituan bigarren kafean protagonista gehiago, baina bitartean gaur atzera begira jarri garren horretan iraganeko istorioak eta ezagutzak gurera ekarri nahi izan ditugun hortan, joan den ostegunean gurekin izan zen protagonista bat ere entzungo du. Hain, eldu den emanaldiak bai lauekoa, bai zazpikoa, bai zortzikoa, bai bordelekoak penkatuak ditugu, hots
bertan bera ditugu 12 emanaldi hilabetuntan, gure intermitentzia egiteko 53 behar ditugularik, beraz erran nahi du gure laurdena, urtearen laurdena badoala pikutara azaro hortan, hola da, ez dut juduatzen ere nola, zer, nundik, baina lan egitera goazen eta dantza egitea eta kolektiboa sortzea ezinbestekoa da. Orduan, onartu dut zuekin izaitea Zoomez, edo ez dakit StreamYard. Eta, gauza batzuk bai egin ditzakegulako horrela, online edo nahi duzuna, baina gure gazteak behar dira elkarrikusi. Zan nahi dut, ekintzetara jo behar dute eta ezin gira egon virtualitate hortan. Nor gira, humanitatea zer da, eta zer nahi dugu. Naiz irratian, bigarren kafea. Keep calm and bigarren kafea. Era necesario respirar para mirar alrededor. Paseo por La Habana y un café frente al malecón. Kolore berdeak hil zuen Napoleon, balaude momia birrinduak 19. mendeko kuadroetan. Zergatik zimeltzen dira Van Goghen eguzkiloreak? Azken batean artelan bakoitzak unibertso kimiko liluragarri bat du barnean. ¿Por qué los girasoles se marchitan? Los elementos químicos en el arte liburuan Oscar González Mendiak taula periodikotik egiten du ibilbidea eta material artistiko ugari irakusten dizkigu besteak beste, beira maisu honenek errezeloz gordetzen zuten hauts preziatua, faltsutzaile maltzurrak agerian uzten dituen konposatua, edo itsasoaren beste aldetik etorri zen pigmento urdina. Egin ezagun fantasiazko ariketa bat. Imagina ezagun pandemiarik ez dagoela, koronavirusa zeaten ezakigula, ez dugula hitz hori sekula entzun. Urtea oso desberdina izango zen. Gure planak oso desberdinak izango ziren. Agian, bidaiatzeko aukera izango genuke. Eta behin amesten hasita, nora bidaiatuko genuken ere pentsa genezake. Agian, Gantera, Belgikara joango ginateke. Bertan, 2008a Jan van Eyck artistaren urtea izendatu zuten. 630 urte betetzen dira artista flandiarra jaio zenetik. Eta Oh My God, Van Eyck was here, edo Aiene Van Eyck hemen egon zen titulupean, ekintza ugari antolatu dituzte Ganten. Ziurrenik izango zen Oscar González, kuadroi begira, aztertzen. Baina ez dago, gure handa bigarren kafean, eta ongi etorriare egin behar diogu, Oscar González, eskerrik asko gurean izategatik. Ongi etorri. Asko, kaixo. Kimikaren ikuspegitik asko dauka aztertzeko Jan Van Eyckek? Bai, noski. Gainera, oso artista ospetsua denez, dirua daukate bere artelana aztertzeko. Eta orain aipatu duzuna, adibidez Ganten bere maisulana aztertzen ari dira, edo aztertu zuten, eta orain informazio pilo bat daukagu aztertzeko. Egin dute zientziaren ikuspuntutik, analisi kimiko pilo bat, eta ikuspuntu estetikotik eta artearen historiatik ere. Asko daukagu galdetzeko, baina ni naiz lasai geldituko. Badakit horrekin zaudela, torretik naiz sartu. Tematuta nago. Hau jakin arte ni naiz lasai geldituko. Momia birrinduak daude artelanetan? Niola tristura pixka bat eman ditorrek, Antza, bai. Ezin du guztiz ziortatu, baina badirudi baiet. Kimikaren ikuspuntutik hori ziortatzea oso zaila da. Adibidez beste pigmentu bat detektatzea nahiko erraza da. Imaginatu, elementu kimiko bat detektatzen duzula, titanio zuria adibidez. Titanio zuria aurkitzen baduzu, pigmentu hori dagoela, esan dezakezu. Baina zer da momia? Aztertu behar dugu, orduan, egin dira analizi kimikoak, eta ikusi da margolan batzutan, badaudela horrelako gantzak, eta gantzoiek
animalia jatorria izan dezakete, baina ikusten badugu 19. mendean egin zena existitzen zen pigmentua deitzen zen Mami Brown, edo, eta zen momia marroia. Eta antza artistek erabiltzen zuten marroia pintatzeko. Beraz, nik esango nuke, baietz. Garbi geratu zaigu. Nahiz oso lasai gaten. Farmako botika bezala ere erabili ziren, beraz, zergatik ez pigmentu bezala. Ez dut gehiago jakin nahi. Bai, noski jakin nahi dugu, hortarako nahi dugu gurean Oskar González. Bueno, aipatu duzu, noizbait liburuak kolore urdinaren bila ere izena izan zezakeela. Zer du urdinak eta zergatik Oskar da inzaia urdin kolorea lortzea? Bote prontoan esango galdetzen badigute, pentsatuko genuke urdina oso ugaria dela naturan. Baina ez da egia. Ugaria da, edo inguratuta gaude, zerua urdina delako, itsasoak urdinak direlako, hori ez dago argi, ez? Benetan urdinak dira, berdeak, bueno. Baso batur hartuko bagenu itsasotik ilitzateke urdina izango, ez? Hori da. Eta, baina pentsatu adibidez animaliak edo landareak. Hor ja urdina ez da inugaria. Eta berez, lortzeko, pigmentu urdinak lortzea zaila izan da. Eta historikoki lortu izan dira mineraletatik. Bai da, existitzen dira hainbat mineral. Adibidez, azurita deitzen dena, lapislazulia, eta hortik lortu daiteke pigmentu urdinak. Baina bestera nahiko komplikatua da, eta batzuetan pigmentu horiek ez dira egonkorrak, degradatzen dira. Beti izan dugu horrelako erronka bat, kolore urdina lortzeko. Hala ere, askotan erabili da, Twitterren eta zure blogean eta jarraitzen zaitugunok, badakigu Picassoren labi kuadro asko gustatzen zaizula, Picassoren etapa urdinekoa. Kuadro horren radiografiak erakutsi digu sekreto asko izkutzatzen dituela. Kontatuko diguzu sekretutxo horiek? Bai, hori da, radiografiak beti lotzen dugu medikuntzarekin, baina radiografiak egin daitezke artelanei. Eta adibidez aipatu duzun kuadro horretan, labio horretan, egin zuten radiografia eta hainbat gauza aurkitu zituzten. Alde batetik, mihise hori berrerabilita zegoela. Artelan horren atzean, Picasso urte batzuk lehenago margotutako artelan baten gainean, nolabait berriro margotu zuela. Eta gainera, eta niretzat pixkat politena dela da, ikusten dugun aurpegia, Picassoren lagun baten aurpegia da, Carlos Casagemas deitzen zana. Baina jatorriz, badirudi Picassoren aurpegia zela. Eta, historia oso bitxia da, baina, berak nolabait momenturen batean konposizio aldatu zuen. Eta hori ez da inarraro, artista askok egiten dute konposizio aldaketak. Lehen guk gure hartan eukidugu eztabaidatxo txiki bat, adibidez, Banaik beraren lanean, Zaharberritzek ere eztabaida sortu dute. Bildotx mistikoa lanean, 1982an amaitu zutenak, Zaharberritzen aritu dira 2012tik, eta aurkikuntza harrigarriak egin dituzte. Beste artista batek Jainkoaren bildotxa aldatu zuen, panelaren erdien irudikatutako Jesusen simboloa. Orain, kontserbatzaileek pinturak kendu dute, eta arkumearen begirada sakona eta begi frontal handiak erakutsi dituzte. Askok esan dute aurreko bertsioa nahiago zutela. Beti itzuli berdira obrak bere jatorrizko egoerara? Hori nahiko gai komplikatua da. Guk kafearekin eztabaidatxo eduki dugu dagoeneko Oskar Goiurik eta Bai, nik kimikaria naizen aldetik, gai horietan ez naiz gehiegi sartzen, zaharberritzaileen gaia da, eta ni zentzorretan, arlorretan ez naiz aditua. Baina, orain egiten diren zaharberritze lanetan, eskuartze prozesutan, saiatzen dira nolabait eskuartze minimoa egiten. Ez gehiagi aldatzen. Orain pentsatzen badugu edo ez dakit irakurtzen badituzu orain dela 50 urte egiten ziren zaharberritze prozesuak. Adibidez, neska perlarekin, Bermierren artelan horretan, adibidez zaharberritza egin ostean, ipini zioten berniz horia
Haitze hori horrek nola baita ematen dio, ez dakit, garrantzia artelanari, orain hori ez litzateke egingo. Orduan, beti saiatu behar da, interbentzio minimoa egiten, eta bai jatorrizkoa berreskuratuz, baina kontuz. Adibidez, Sarberritza asko egon dira, hor egin zenean Kapilla Sistinan, adibidez, hor ere garbitu zuten, eta zen bakarrik freskoen gainean zegoen zikinkeria. Eta zikinkeria hori kendu ostean, ikusi ziren berriro koloreak, eta ez gaude ohituta. Artelanen gainean zikinkeria pilatzen denean, berriro ikusten dugu jatorrizko kolorea, eta guk esaten dugu. Ez, artelan hau, ez da horrelako. Igual adibiderik egokiena gaur egun, izan daiteke Mona Lisa. Ez dakigu zer ikusiko genukeen norako izango litzateken Mona Lisa garbituko balute. Ez dute, gutxi gora bera jakin dezakegu ze Pradon badago beste bertsio bat, eta biak konparatzen badituzu, oso ezberdinak dira. Baina oso gai komplikatu. Bai, nik aitortu berde... Nahi gustatzen zaitela ikustea historian zehar egindako aldaketak, eta... Nahi lehen erakutsi dizkiazu pare bat adibide, eta... Bueno, ni jatorrizkoen zalego. Bildotx mistikoak orain beldur pixka bat ematen du. Jo, baina eske bentsat orain bildotx bat ematen du. Bueno, lehene bai. Ez dakit ni, eskiat ozo emetuta zegoen. Iraiaren 21 atera zenun liburua, eta esan deulen fantasiazko ariketa bat inbar genula, eta ez dugula ez pentsatzeko pandemia batean gaudela, baina gaude. Eta ezin dugu ukatu, zemuz doa liburuaren aurkezpena, edo edukiduzu tarterik horrelako gauzak egiteko? Bai, aurkezpen bat egin nuen, Bidebarrieta liburutegian Bilbon, behintzat unibertsitateko kultura katedrari esker aurkezpen bat egiteko aukera izan nuen, baina bestela, egia da, komplikatua dela, ez? Nire ilusioa zen liburu denda batian egitea, nire Bilboko erreferentziazko liburu denda, baina, karo, aforoa mugatuta baldin badago, 4 pertsonen aurrean egitea, ez dauka zentzu handirik. Baina, bueno, zorionez gaur egun baditugu sare sozialak pixkat promozioa egiteko, eta espero dut, ez dakit, beste aurkezpenen bat egitea, momentuaren batean. Bueno, Tolosan gure estudioan ere badauko hemen ekitalditxoak egiteko zona zoragarri bat, duela gutxi Lumiera nahien proiektzioa izan genuen, Inar Sastre pianistarekin, beraz, Tolosaruntze aurkezpena egitera horbildu beharko bazenu, gonbitea hori bai itxaron beharko dugu, pandemia zertxo baite arinduz, hemen ere aforoarekin, noski, mugatuta eta bagabiltza. Orduan jaiotzen dena, orduan zabaltzen dena. Beno, Oskar, aurkezpen hori gauzatu alden bitartean, eta beti ere gaur egun teknologiek ematen dizkiguten gauzak nolabait gertatzeko aukera honetan oinarrituta, irrati ere baliatuko dugu. ¿Por qué los girasoles se marchitan los elementos químicos del arte liburua? Hasiera batean, izan daiteke, halako proposamen, ez dakit, arraro xamar bat irakurlearentzat. Ira, hau zer da. Baina nola konbentzituko zenuke irakurlea, ze topatuko duen aipatu dugu, nondik nora, taula periodikoa aipatu dugu, baina norbaitek esan digu, ez du irakurtzeko aukerarik izan, oso azkar izan delako, baina oso irakurtzeko modukoa dela, oso gustora irakurri duela. Horiz, nola proposatuko zen nire asmoa. Bai, eta nola bait, irakurri duen jendea harritu egin da, ez, igual hasiera batean irakurtzen duzu elementos kimikos eta ja bat izutzen zara, ez. Baina gero, badago bitxikeriaz josita, artea eta historia lotzen dira, eta kimika aitzakia besterik ez da, ez, pixka bat dana lotzeko, erakusteko materialen zientzia, baina aldi berean arteari buruz hitz egiteko, historiari buruz hitz egiteko,
eta guztioi gustatzen zaizkigu bitxikeria. Beraz, bitxikeria pilo bat aurkituko dituzte liburu honetan. Beno, eskertu behar diogu, Oskar González gurean tarte hartu izana, eta, proposamena liburu honen inguruan argitu ditugun sekretutxo gutxi horietan gehiago murgiltzeko eta gozatzeko, elementu kimikoen eta artearen arteko nahasketa literario honetan. Oskar, mila esker eta nahi duzun arte, esan da bezala, ea pandemiak aurrera egiten duen eta liburu horren aurkezpena fisikoki eta maite ditugunekin eta ikusteko aukera bagun. Mila esker zuei. Eskerrik asko, izan ondo. Eta Mikel Urdangarinen Margolaria kantu honekin, bagoaz, gu ere aurrera. Eta guri konturatzerako, Fariba eta Goiuri, agurtzeko ordua ere iritsi zaigu, arratsaleko 6-5 minutu gutxiago, beraz, astelen atzean utzi, eta bihar gehiagoren bila eki beharko dugu. Eskerrik asko bioi, mikrofonoak itxita dozkazue, baina irikitzen bali maditugu, orain bai! Aizu, Bai. Fariba xikan, mila esker, eta datuen astelen arte. Datorren astelen arte. The woman on Samon. Zeko definitzen dituen. Bihar arte, Goiuri ziza. Aio. Bagoaz eta zuei ere, mila esker, hor, irratiaren bestaldean izateagatik, bihar arratsaldeko 4:00 aurrera, hemen izango gara, bigarren kafean, Maitena Salinas gurekin, eta Mikel Reparazekin ariko gara, zuzenean, Amerikako estatu batuetako hauteskunden inguruan. Hauteskundeak. Aritzeko. Eskerrik asko denoi. Aio. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.